Erika Olaizola, Azpeitia, aktore eta sortzailea. Ikastola garaian eskolaz kanpoko ekintzetan antzerkiari ez zion inoiz huts egiten. Eta gogo horri jarraiki 2009an bere aktore formakuntzarekin hasi zen. Urteak eman ditu Azpeitiko emakumeen taldean, eta Donostiako taen burutu zituen bere arte dramatiko ikasketak. 2013an hauek amaitu zituenetik, bere prestakuntza lanean jarraitu du ikastaro ezberdinak burutuz. Aulestin arte dramarekin, interpretazioa ingelesez, gorputzaren poetika edota maskara ikastaroak Roger Riborekin. Telebistan, Goenkale telesailean ikusi dugu urtetan eta baita Kale edo Bale saioan ere. Zineman ere, aktore gisa ere aritu da. Roberto Gastonen zuzendaritzapean Los tontos y los estúpidos pelikulan eta Koldo Almando zuzendari zuela Oreina lanean. Sortzaile edo zuzendari gisa, Zuloak laburmetraia burutu zuen 2016an Amankai Gaztainagarekin batera. Erika antzerkigintzan guztiz murgiltua dabil. Ibilbide oparoa izan duelarik dagoeneko. Lotxagabe sinvergüenzas 2011 urtean Baibenekin, Zutani 2012 Hortzaka, Traganarru 2013 Bada teatroa, Euligiro 2014 Kamikaz kolektiboa, Frankoren bilobari gutuna 2016 eta 2017 urteetan arte drama Deja Vu eta Le Petit Theatre Drupain konpainiekin, edota Lur Alex 2018-19 urteetan Xake produkzioakekin, eta azken urte hauetan Panpina 2019 Kamikaz kolektiboa. Hauetako zenbait lanek sariak jaso dituzte, eta beste hainbat 2014an Amankai Gaztainaga eta Miren Gaztainagarekin batera sortutako Kamikaz kolektiboaren sorkuntza dira. Bertan, zuzendari gisa aritu da Kafka eta Panpina lanetan. Aurreko asteburuan Madrilen egonda Alex lanarekin, naiz eguraldiagatik emanaldiak bertan bera geratu diren, eta aste honetan bertan Xanti Rodríguez Azpeitiarraren zuzendaritzapean aritu da bere azken laburmetraian. Asteari amaiera emateko, bihar, Lur ikusteko aukera izango dugu Getxon. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutxera, Erika Olaizola. Eskerrik asko. Bueno, Erika, lehen galdera nik egiten dut, ez da gero desagertu arazi egiten naute, ez da arazorik. Eta galdera ez da sakonegia, baino badu berea. Tarte honek kafe hutsa izena du, arte eszenikoen, sujetu zareten, oiek zareten men protagonista, eta galdera sinpla izaten da. Ea kafea gustoko duzuen, ala ez. Nik ez dut hartzen kafeik. Epe! Bai, azken aldian! Katxing! Hartzen nun, baino etzin honiten, eta... Gazte iritsi zaizu gain bera, Bai, infusio eta pasaritzen, Eta hortxe. Ondo da balasai, hau estadistikarako besterik ez da, Entrevista gozoa egin dezakegu infusioari ere azukrea botata, ez da barazorik. Bueno, Erika, ongi etorri. Esan bezala bihar bertan Lurrekin egongo zarete Getxon, eta hortik hasiko gara, konta iguzu pixka bat, zein den Lur, eta nola izan den Aneren pertsonaia sortzea eta prozesu hori guztia. Lur antzezlanien protagonista da Ane, nola bain ere pertsonajie, 7 urte ditu, eta da potota duen mutil bat. Eta holtzan gaude batetiken Anen atxe, dala Kepa Arrasti, Anen aitona, dala Mikel Askurain, eta Anen ama, dala Hilda Daon, nerea gorritik iton pertsonaie. Eta horren baitan muitzea historiue, egile da, nik hasiratik gidoi elektronunetiken Kepa Arrastek idatzitako gidoi dela, asko gustaziten zetzun enfokatzen konfliktue zanik potota duen mutil bat dala, zenbeak ez du hola bizitzen. Konfliktue dao batiz bat, kasu honetan atxek, ez da, atxen figuran, nolabait gizartiekiko, edo jendiek ze esango teun, edo baino umiek ez du bat ere hola bizi. Eta netzako oso ederra izen zan, hasieran
igual pixkat beldur puntu batetiken jaso nun, proposamena, ze justu neon Frankoren bilobari gutun hain berri, baita ere ume bat antzesten egon da, eta oso segidan etorri ziten hau, eta zeon punto bat, ostras, ez da... bakizue, osea, pentsamentu guai hoiek laguntzei zuenak superkapazak izango zalatu, eske, ja indet, osea, ja ez dauket gehiago bateko, baina gero, eraberin hain erakargarri ezan gidoi eta lantaldie ez nula ez dara zalantzaiken, baina bai denboran izentzan oso jarraien. Eta gero, hasieratik ikusi nun zala totalmente beste ume bat, beste izaera bat, eta oso jolasetik konektau da, eta daun ume bat da eraberien. Eta antzezlaz nake hori reflejatzu jolasa eta holako sensibilidade bat baita ere, ezta? Nik uste dut egiten duzuen bidaia hori, ez, Aitzonarekin goxotasun batekin egiten da, eta jolas horretatik oso ederra da. Bai, oso lan politia da. Eta esan duzu Frankoren bilobari gutunetik zentozen, pertsonaia horrere potentea izan zenuen, oso ondo landua, umearen egiten zenuen. Nola izan zen esperientzia hori bera ere? Ze hor uste dut, ez dakiz sorkuntza aldetik ere oso lanketa ezberdina egin den baten eta bestean, edo nolako izan da lana? Bai, guztiz ezberdina izan zen, bai sormen prozesu ebea eta... Bai, dinamika, ez? Lantalde dinamika. Lurren kasuen ja gidoi bat idatzita zeon, keparrastik idatzizuna, eta ja abila ginen hortik, hau da, ja bakuitzei izan deitu ziuen pertsonaje jakin bateako, eta ja abia puntue oso klaru gidoi ezan, naiz eta gero astezeanien horren baitaren laniten beti dao, eta hortan kepa da txapo, emateula malgutasun dana baitare, bakendu, jarri, gehitu, baino jak idoi bat zeon, eta Frankon kasu netzan hola izen, bai zeon gaiek, gai potolaia mai gainintzeon, baino besteana sortzeko zeon, eurun hasi ginen, nolabait, 0 punto batetik, etzeon ez dara pertsonajeik ezerrez, eta dana juntzan sortzen 0tik. Zuk lehen ere esan diguzu, zu sortzaia zara. A ber, eske, egi esan ni, bai, asko kostatzait gero, igual, nire buruire zer naizen, ez? Batzutan ez zergatik jarri behar dira, ez? Hori ere hor dago. Mugau iteula baitare, ez? Sentitzet batzutan, baina egia sormena hitzakin, behakin bai sentu izan dutela txikitatiken konexio oso handi bat. Horratik esate, sortzaia edo, ez? Bai sentitzet, sormenak beti akompainau izen naula, beti ukizen dutela iniziatiba propio bat baitare iteko, bai bakarrik, bai binaka, bai formatu txikien, bai azken 3 gauzakin, motor hori bai sentu izan dut. Horratiken, eta uste nire ibilbidien oso klaru daola, bain detela lana kanpotik datorrena batetik, eta baitare oso gustua eta oso eskertuta jasotzetena, baina bestaldetiken asko izan dela barrutik kanpoa, ez? Horratiken, bai, sortzaile edo, bai. Bai. Aurreko astean, ezakit inozu galdetu nahi du diozun hau, aurreko astean gonbidatu bat izan genuen hemen, eta beti eskatzen diogu urrengo gonbidatuarentzat galderatxo bat uztea. Tokatuko zaizu zuri ere. Hori da. Astean zehar nik idatziko dizut mezutxo bat eta eskatuko dizut urrengo gonbidatuarentzat. Eta jakingo duzun norden urrengo gonbidatua. Alegia, galdera helarazi digun pertsonak ere, bazekien galdera norentzat ari zen egiten. Hori da. Margenak. Bai. Nire alderdi kontroladore antolakuntza, gehatzea, hola, bai. Sortzaileak badu autofiskalizatzaile bat orduan. Zensuradore, bai. Uste dut galdera egin behar dizun honek zensurarik gabe egiten dituela gauzak, eta hause bota dizu. Kaixo, Erika. Bueno, askotan galdetuko zizuela pentsatzet, zen nahiago ezun zuzentza edo antzestea, ez da? 1000 aldiz erantzungo zenion galdera honi. Benik galdetuko nizuke, zuzentzen nahi zenen, inbirik pasatzea da, aurrean dezun aktoriai behira, pentsatzen bai, ez tegenik pasako nuke igual. Iker. Bueno, hau ez du iniz joku bezala planteatu, ez da asmatu behar. Batzutan, galdera egiten duenak berak esaten du, kaixo Erika, bueno, Iker galartza naiz. Baina Ikerrek ez du bota eta hor txutzi du. Baina egia da bai, baduela izketan ura norden jakiteko erraztasun puntu da. Ondon da, porque beak erantzun indu. Bai, nik pasatzen, nik bai. Nik bai. Hor ba, autozensurari gabe.
Vale, ba... Klauna, aipatu genuen hori ere. Bai. Claro, egile da. Ja, eske, bai. Eta nahi hor kostaite zait. Begira. Adibidez, claro. Klaunek eskatzen terreno hortan, claro. Baina, bueno. Bai. Jarraitu ezakezu, bai, hemen. Bai. Ez, bitu, justu Iker ezautu nu, baita ere Xanti Rodriguezen beste laburmetrai baten, iaz, ontxo urtebete grabau genuen elkarrekin, eta beha zan aktore eta ni aktore zuzendari laburmetrai hortan. Ez dakit, igual, hortik da, jodin beretikoek. Claro, egia ni, aktore sentitzen naiz gehiago, hori hola da, txikitatiken. Baina horrek ez duzen nahi, itxita zaudenik beste esperientzi batzuta, zeni kanpo begiradan nahonien, ze igual zuzendari eta bai sentitzetola, ere buru ez dut zuzendari sentitzen, ez? Naiz eta rol horire eukizen dut, baina badaola, kanpo begirada emateu pixkadala, como más. Zerrian, osea, que igual gero lan igual aitezula, baina ere ez como zuzendari, baina bai. Eta egia, ni normalea beti oholtzan edo kamera horrien hori zendan ere terreno habitat natural hori, baina toka zaiten niene kanpo begiradan eotien nik asko disfrutatzet hor. Eta justu laburmetrai hontan adibide bezala hartutan netzako zan gozada bat, porque ardura bernitzen bakarriken, aktoriek pantaiatik ikusi eta zuzentzen. Zila Mankai Gaztainaga, Iker eta ume bat. Eta oso gozagarri da. Eta momentu hortan, ez de sentitzen hor bestaldien eoteko... Gogori edo... Bai, porque da, como, ez dakit, behaiekin zaude jokuen, baino beste leku batetik, eta... Asti hor zuzentzen oso modu gaina igual, diferenti antzerkien edo zinien kasuntan, baina txikitasun hortan, gestu bakoitz eta juti behaiekin batea hori sortzen, netzako komponente bat gehiago, ez? Tero egia, antzerkien dare askotan, bai egia kanpuntza daudela errexo mateula barrun gertatzeanak, eta beti daula, como, nik nola ingo nuke edo, ez? Bada olako zerbait, baino ez, osea, non lekue gustoko dut. Iker Galartza ipatu dugu, izan duzu inoiz, Ikerrek kontatu dugu beste zerbait eta ez dugu osundu ulertu, arekin beste proiekturen bate bromartean edo eskuartean? Zer? Ikerrekin izan dezu inoiz olako proiekturik eskuartean, inoiz egin behar dugu hau edo beste biok elkarrekin? Akaso ez, broma bat etortzen zait da bilki gara, baina ez dakit... Izan daiteke, ez tra hankizartu, ez da. Osea, ze informazio daukezu. Guk, nik pista demango izut, autozensuratu egin dugu. Bai. Ez genulako oso garbi ikusten. A ber, baina ez da enklarure proposamena, Bai, bili genuen, osea, a ber, zer. Zei bili zenuten? Ez, osea... Porque igual hankizartzen, porque igual para nada... Porque beak zezantzun. Claro, a ver... Ez da gita un mikrotik hanbostote genuken negoziatu beharko, Aso kanpotak ego. Musika, igoi. Ezkin elatre ditzen, baina mikroak istiak horrelako gauza konpontzen ditu. Hain geratu gara... Zur eta lur, esan dugu, hau bada espada ez dugu horrelaxe esango. Baina, tira, bazen hor bigarren galdera bat Iker Galartzarena jarriko dugu. Bigarrena. Pentsatzen ez tekinik pasako nuke. Inbidiana. Eta bestetik, noiz inbehar deu elkarrekin pelikula erotiko bat. Bueno, eta zein gozen duke, zuzendu edo antzestu. Erantzun berda? Ez, zea, honea etorria atxalde pasa. Zola musiki gio esan dugu igual pasa. Hemen ez da hotxanda pasa. Bueno, gauza, zuko lakeina gora keite balin bazu, nik musika jokoet, eta txegatuko. Bueno, ipatu du hemen epaitegi baten zaudela. Epaitegi eta galderak erantzunin behar dira. Bai, eta egi osua gainea. Bai, atzo Mikel Urdangarin izea dibana ez bionboa esan nahi nuenik, eta gero saio bukatuta goiurik zuzendu zidan, esan, bai, dislexia pixkat. Baina bai, badugu hemen metakrilatozko bionbo moduko bat edo banatzaile bat, eta hor bestaldean dozko gonbidatuak, eta bada pixkat epaitegi baten aurrean egotea, ez? Epaitegiak galderak egin dizkizu, zuk zin egin duzu gure Euskararen hiztegiaren gainean,
batean, egia bakarrik esango zenuela. Beraz, erantzun egin barko duzu galdera hori ere. Karo, eske egia hau indala urte bete itzen genuen. Eta gehiago ez gai iritsi hau desarrollatzea ez dara, oza, hor gera zan, ordu. Ze interesgarri. Da, punto bat, en plan, bitu ze ondo, oza, urte bete geruo, mugimentu bat aktibadu, ez? Bueno, ordu nik proposatzeiot, zirku bat. Ole! Nio, zirku erotikoa? Adibidez. Beak ze planteatu, esan du, zeizengo zan antzerki, okerrezpana olako zerbait esan. Ez da zuzendari edo aktore izango zinateke. Eta noiz. Eta noiz. Baina ez du esan, asmatzera naiz orduan, ze imaginazio. Osea, ez du esan, rollo, antzerkia izango litzeke edo labur... Ez pelikula esan du berak, ez? Pelikula erotiko bat, eta galderak zian. Gero galdera zuzendu edo antzestu esan duela. Bai. Osea, bitu jan ere fantasia naiz. Aske utzi, bai. Aske, bitu ni zirku bat ingo nuke, zatik, ez zuzeneko bat. Lehen euskarazko zirku erotikoa. Lehen euskarazko zirku erotikoa. Zuzeneko bat, osea, gaina garai hauetan hori berdeu, ez? Kontaktu zuzena, gertutasune, erotika... Mira, bani justo lehenko gunean lagun batekin karpa horren barruen zerbait interesanti gertaitekela. Asko gustatzen ari zaigu hau. Gauza, guk irratxa bigarren kafea lehen euskal zirku erotikotik ingo dugu. Bai. Eta hori bainik zuzen duen got. Waiting for you to come on home. Ba, Iker Galartza jauna, erantzun beharrekoa, Bai. Like the desert. Bueno, eta nik aukera ez dut izan oraindik ikusteko, eta hortxe daukat, fitxatu bat aia noiz daukadan, Panpina. Nik nahiko nuke pixkat ere hitz egitea Panpinaren inguruan, nola sortu zen proiektu hau, zer den eta zer ikusi dezakegun bertan. Bau da, denboran desorientauta nago, 2019, ezta? Hori da, 2019. COVID aurretik. Claro, ez gehiago dago gehieta batin, orduan dago, ondikene... Bai, azken urtea da pixka da, ez da izua zein den zer, hori da. 2019ko urrian estrenautako obra bat, hori da. Bai, oso aspalditik neon Panpina hitzakin, igual 2014 edo, eta esaten, hitzonek, bazion zerbait, badauke zerbait, ez? Hor saiakera bat inun, etzan posible izan, da ero 2019 izan zen Astruek alineazien urte hori, non sormen beka bat atea zen Azpeitin, espazio berri bat Dinamo deitzan airik izan, eta ia geratzen zila azken egunek aurkezteko sormen beka, aurkeztu ingo naiz, da hola botanun, eta esan ziguen baietz, esan ziguen pluralin hitzaitet, porque lagun bateken ni bezalako prozesu antzeko bat bizi zendulako, eta hori izango zen uztaila, eta urrian estrena genuen, tartien udarakin. Osea, izen zan dana baietzaman, eta hogei, ota bost egurin atea genuen antzeslana, eta urriak 31an, Azpeitiko topaketatan estrenuen data mantziguen, eta dana kuadrazun oso azkar eta oso... Oxe. Sorben beka jaso eta ia estreno data batekin. Bai. Eta zer da Panpina? Jo, haitu da, punto bat, batzutan kostaite zait, esplikatzia, ze neure antzeslana inala da, deskubritzen zuezela baitare, ze signifikau bezala dun. Ze igual egia, zauden izorben prozesuen, eta 5 egunin da, hain azkar, botatzezun material bat, eta gero, inez, zuez baitare zure, claro, osea, deskubritzen bezala lana, ez da nik hola bizidet. Eta horren, Panpina, Panpinan pertsonaje principala da Erika Arroibos, infusioa bezala. Izego litzeke. Zesan dut? Ez esan berraltzen. Pentsatzen ari nintzen baino etorri ez da nahiko azkarra izan. Eta nolabait beha orkestea aktore ospetsu bat bezala, ez? Eta publikue da hor, beak nahi dulako, eta badu da olako nire alterrego bat, eta badu tonu bat, nolabait permititzeana, askatasun guztiekin nahi du bezala komunikatzen, ez da? Eta bai da, une oro erakustea Panpinan publikoekin harreman zuzen bat, eta gero badao itzalan presentzi bat ere, ez? Itzala berdin egue izango litzekena, eta da olako maitasune iteko gogo bat itzal horrekin.
Egile da hasieratik esaldile zala hace el amor con tu sombra, horrek inspiratzen zin, orduan, itzal bezala egue, eta nik uste oso lotuta daola baitare panpina eta aktore izeti behar, ez? Orduan nik uste panpina antzeslanin unioro kapa hoiekin jolazte deula personaje, aktore, publikun beharra, zertako, karga horire izan daitekela baitare, ez da? Berdezula hortik jaso, baino eraberin gestionable bai. Jasotzen duzun hori, ez? Nola kudeatu, eta eta zure imagena publiko aurrien, eta bueno, pixkat materiala hori da, ez? Baitero emakume bezala baitare, bueno, nire kompleju, nire inseguridadik, nire auskortasune. Biluztu zinela esan dezakegu, ez? Bai, totala, bai, esentzien oso gertu da honi gandik eraberien. Orduan materiala da oso propilu, ez? Hori, nire hausnarketa pertsonalak, nire, bueno. Eta hor uste dut, kanpo begirada bat izan zenuela, ez da? Oier ginen egon zan zurekin, izan daiteke? Bai, hori da, bai. Zer nik hasieratik argi ikusten nun bakarrik nahi nula holtzan, egon? Baina sorben prozesu ez nula bakarrikin nahi, kolektiboen nahi nula izen, hor batetik oier gilan, eta leirearen azbaitare, pixkat hitza eta irudia, hola sentiu nun, eta hola hasi ginen hirurok. Goiurik letra guzti dakizki munduko abeslari guztienak, baina uste dut hau ez dakiela. Eta bapatean kokatu dugu olatuaren aparrean, ze habilidade daukan. Surflari izan bazine munduko txapeldun. Oianak panpinei buruz galdetu nahi zizun, eta nik kamikaz kolektibari buruz, ze 2014an elkartu zinaten 3 sortzaile Miren Gaztañaga, Amankai Gaztañaga eta zu. Kontatuko duzu pixka bat, eta zer egiten duzuten eta zein dan zuen helburua? Bai, 2014an elkartu ginen, gaina oso modu, nik Miren ezautzen hon, garai hartan Goenkalen ezautu ginen, da oso harreman honain genuen, eta geunden elkarrekin zerbait iteko gogo baten. Eta ero, Uxu Alberdin bitartez, Miren ni iritsi zitzaion Amankai, Madridetik etorri berri zala, eta onda iguala euki genezakela. Eta olako elkartze bat ontzan hiruron hartin, eta Uxu Alberdin euligiro liburua izen zen, nola aitzaki bat baitare elkartzen hasteko. Izen zara gure lehen, elkarrekin indako lehengo, kamikaz kolektibo esortzeko aitzakile. Eta egia euligiron kasuen, gero emaitza etzan hainbeste zabaldu, eta etzan izen, baina egia da prozesu ebea oso aberatsa izen zala, ze egia askotan elkartze ginela ensaiatzeko, eta ote ginela guta zitzeiten, ez? Asko hori da. Guri ere mengertatzen zaigu, hori da. Mundua konpondu nahien. Total. Eta gaia hiruroke oso momentu pertsonal, moitu baten geunden, eta orduan, izen zan, kasik hori. Osea, euligiron rekuerdo nik gehiago emanaldiek edo ingen un pieza baino gehiago da atzeko dana, zala, elkarrez hautzen nola ziginen, elkarrekin konpartiu genuen dana, eta lehenengo koski eta lehenengo pausue hori zen. Zan, gero euligirokin ingenitun emanaldi bat obeste, baino oso azetuta sentitze ginenku, ulertu genuen zertako izen zan baita euligiro, ez? Elkartzeko. Eta hor jarraitzen duzue? Hori da, eta baita ere gure deskubritzen guez zer dan kamikaz kolektiboa, ez? Ze hasieran badao, venga, hirurok, eta inberdeu, eta produktibidade batetik, ez? Igual inertzi zeltzezu, eta gero da, igual, ez. Eta orduan deskubritzen nola da gure espazio hori, eta hor gabiltz, eta nik uste oso oreka politin gaudela, ze bakoitzek bere ibilbide propio dakeu, eta hor askatasun totala emateio, batak bestiei, ez galako konprometitzen elkarrekin inberdeula. Eta eraberien, da golako gure etxi, ez? Bari panpina, kamikaz kolektiboa da, behek matriuskakin daude, korto bat zulo deitzana lehen aipadezuna indeu. Osa, norabait danak kamikazen aterrizatzeu. Baina hori, ontsa banaka, binaka, bakutzek sentitzen bezala, eta zaintza askokin, eta netzak hori lujo bat da. Eta egia guk emakume bezala bazkenien, sortzen materialare pixkat ez da bandera bat egin, porque horire, ez? Baina, badi guriek, ez? Guriek.
Ointxe aipatu bezu zulo. Eta uste dut zulo sortu zala edo miren eta ez, Amankai eta zure arteko kafetxo batetik, aste nagusiko kafetxo batetik. Kafea edo infusioa? Ez dakit, Garai hartan ez dakit. Lehen kuriosa egin zait, esan dunean nire alterregoak roibos zuen abizena, zure alterregoak kafe hartu barko luke akaso. Baina, akaso garai hortan, bai zan, infusioa zure alterregoaren zaugarri bat? Ez dauket fetxa bat, oza, noiz utzi nun. Ni uste lehen inertzi jendik inertzi zartzezula lehen. Kafia. Kafia, Hartu bartzala bat. Bai, nire inertziaren zainago. Ara ja infusio kasi zinin da pixkat, eta aukerak falta ditugu danien. Hori begia da, eta infusioen inguruan sofistikazio bat edatu zen, eta batean batzenen infusio karta bat, eta zapore oso konkretuak, eta ni oso kafe zalen ez, baina infusio zalea ere banaiz. Ikusi da, bai. Jengibre infusioa ekarri behar dugu bigarren kafera. Bai. Ginger fana gea. Konta iguzu orduan, zulo. Bai, hori zentzan, iruro geunden, baina miren ja aziratik desbinkula hau bintzan. Hola da, batzuk sentitzen zu horrek, eta Amankaita... Eta egiak geundela horre... Terraza baten geunden buru handiz eta erraldoiz ingurautaz, ezien festak. Eta horri zentzan, imaginatzen zuezela kaletik... eskutik helduta, como zure bikote bezala, baino buru handi batekin, baino dana superkotidianu eta normala. Eta ontzan zerbait irudi hortan, como, a ber, eta eskero tita atea genuen. Tita atea genuen, jarri ginen, idatzi genuen, eta grabau genuen. Eta hori, ikusgai da hor. Bai, hor ikus dezakete, ez? Zule ikusten ari da irudi batzuk, bai. Bai, eta dana da, buru handien mundu bat. Isiltasunez jositako kontakizun bada. Hori da. Unibertsala. Zigana. Kontatuko izot sekretu bat? Kontatu. Nere, ez diot ezerri beldur, hola orokorren, ez dakit, sugeak edo armak edo iluntasuna, baina burua hundik. Burua hundi fobikoa zara. Burua hundi fobikoa naiz. Nire bai. Eta kalen, eta umek korrika ikuste ditutenen, naiz da festak ez izan, umek korrika olin badaude, behitu bidatzet bazpare, igual buru hundi badator. Bai, eske hor uste trama hundia hola. Nik ere badaukat, bai, pixka bat. Bada hor. Eske, a ber, karo, jotzen ibiltzen ziren atzetik. Karo. Bai, nire. Eta espresibidaderik gabe korpegi batek, edo espresibidade finko korpegi batek maskarak sortzen du interpretazio libreko esparru infinito bat horreta. Bai, nahi ere batzutan, ostras, ematit, pixkat. Nik bai, ordu nien unai zentzan, gidoi bat idatzi, neu aktore jarri, oeko estena bat jarri, buru handi batekin, da ja, terapia txoke. Listo. Zuge festa batean murgildu zuten aracnofobia. Aizu, igual olako zerbait inbarko dugu, Yuri. Ba, kaso, eta gainditu zen un pixka bat. Egile da, porque Amankaire terrorizauta da, osea, arek... Osea, pixket traumik, ba ekenula sentsazio hori, baina gio hasi ginela buru handian, pues bestera bate ikusten baita ere, edertasun hortatik, o esaten, ostras, osea... Egotan sanazio bat. Bueno, ba, inbar dugu, Streaming bitartze ikusten gaituenak ikusiko du momentu hontan protagonista buru handi bat musukatzen, eta arekin dantzan. Begira. Terapia txokea muturrera eman da. Gaueko estena bada. Muturrera inoiz ezin ziteken obeso, baina. Autotxaloa egin dut barkatu. Bueno, eta orain, aritu zara Xanti Rodriguezekin Pasaia film laburra egiten. Kontatu zakezu zerbait? Edo sekretutxoa da? Bai, ez dakit ondik ere bakizu gauza hauek nola izeteien. Bai, babitugu Xantikin olako elkarlan baten bezala gabiltze. Bueno, beak bere lantalde bat badauke osauta, gu iaz aurreko laburmetraien sartu ginen, eta beak bai kontatzeola baitera Amankaita bilokin, ez? Bueno, Eta aurreko urtien ni zenitzen aktore zuzendari, eta oingo errolak alda ditugu, eta Amankai aktore zuzendari, eta nik pertsonajetxo bat eukiet. Eta egia, karo, Xanti... Oso interesanti da, Xanti Rodriguez egitu lana, osea, zuke hoiana... Bai, nik ere zautzet, bai, nik ere lan indet berarekin, bai. Osea, benetan komendatziot jendi baitare, santxeatzeko, bueno, beak planteatzen mundue, fantasia mundu hori, izaki, kriston lana itebe, eta behaiek itebe dana, eta bueno, bere kortuek, evidentemente, zeilu hori daukebe, orduan, oingontane, badao plano real bat, baina gero beti,
olako submundo bat edo beste plano bat non dauden pues izakidanak eta olako fantasiazko, ez, mundu dana. Eta nik uste gaina daukala Xantik lan egiteko modu bat, ez? Dauka oso garbi nahi duena dena, dauka perfekzionismo, da pasada bat nola egiten duen lan. Nik gogoratzen dut, eman ziatenean liburutxoa planoka, izugarria iruditzen, sekula enun olako hori jaso, ez laburmetrai bat egin Uniberarekin, eta ez dakit ze kalidade, lan egiteko kalidade bat iruditzen izugarria. Eta gero oso lan politiak egiten ditu, mundu hori, ez, nola irudikatzen duen, eta bai, interesantia da. Bai. Aipatu dituzu hainbat film labur, baina film luzeetan eraritu zara, eta gainera saiontan asko oso gustoko dugun. Oso almando zalea gara. Eta orain filmen ere ikusi zintugun, nolakoa izan zen Koldorekin lan egitea, ze pelikula horrek badu ere, ikusi dugun film laburrak badu akaso kanonetatik ies egiteko joera bat, eta orainak ere badu akaso hainoikoak ez zaizkigun Euskal Zinemaren kanonetatik urrundu eta beste kanon edo beste referentzia batzuk hartzeko joera, ez? Nolako izan zen lan hori? Etza bizitzak kriston erregalu, Porque horren egon, Franco bukau berri. Tipiko, itezula, zure bizien lan asko eta ematezula pila bat eta de repente krisi baten sartzen zela, ja da, como nor naiz ni gehiago zerrin. Osea, neon, fase hortan. Eta hau etorri ziten, ikusi zutelako emanaldi bat, Frankona, eta hortiken, osea, zuzenian iritsi ziten zerbait izen zan, orduan, da baitare zehondo antzerkitikene, zinea, salto horitie, baitare gertura dielako ikustea, ez? Eta izen zan, pertsonaje txiki bat, baina nire rekuerduen daket, hasiratik behaiek oso parte inin duela lantaldiena, zaintza pila bat egontzala, eta Koldokine harreman zuzen hori oso gertuko izen zala hasiratik, oso eskuzabala baitare beha, eta hori, irakurketan, proposamenak nola jasotze zitun, eta netzak hori oso eskuzabala da, ze batzutan, igual gehiago kosta daiteke ez, norbeak indun gidoi hortan, iguazuk esku esartzi orduan, oso elkarrekin junginen sortzen pertsonajie, eta netzako oso esperientzi ederra egia esan. Eta ezautzi baitare Koldo, eta txintxua, eta hauen laniteko era baitare. Ez dakit momentu honetan ere irakasle zabiltzan, Erika, baino urtetan ere aritu zara antzerki irakasle, zer eskaintzen diezu ikaslei, ze adineko ikasleak izaten dituzu normalian, edo nolakoa da prozesu hori, zuretzat? Lehen ere asko gustatu zait, aipatu duzu behin baino gehiagotan, zaintzaren kontua. Oso garrantzia ematen diozula taldean, eta pentsatzen dut ikasleekin ere, seguraski zuk ere hori emango duzula, baino nola? Bai, urte desentetan umiekin egon naiz, baitare, aurten ja ez, olako estop bat iteko gogo esentuetelako, eta urte hau eraberin ze hau nahi zen da ez, motibo hon bat baitare igual ordenatzeko pixkat. Horreaino, 3 puntu. Eta helduekin banauk 2 urte deban ematitut klasiek, eta helduen aian netzako bada askoz gozagarri jodan zerbait, benetan behaiekin jazu ez, lan batiten edo bilbide etxo bat iten. Eta, nire ikasten nahi naiz, esan nahi dut, azkenian, gero beste klase batzukean eta hemen eman ditut, eta talde bakoitzekin sentiu ezakezuna, nire igual ere inseguridade eta danak ikuten naiz, ez? Baina betire saiatzezea baitare zaintza bat, edo entzute bat, edo humildade bat agertzi ez, edo ez dakit. Baina, helduekin adiez asko disfrutatzet, behaiekin jutie hori sortzen, bai. Eta orain esku artean badaukazu horrela beste proiekturik, bihar esan dugu Lurrekin getxo neongo zaretela, orain laburmetraia egin duzu Xantirekin, beste zerbait hor esku artean konta daitekena, Panpinarekin? Emanaldi batzuk badaude, mugimendutxo bat aida izeten, eta ia baitare nola jarraitzeu, liburu ere atea da, hor ja ez dauken lanik, baina nolabait lanak segitzeko modu bate bada. Eta gero, egia esan, 2008an aurrin pixkan nao, como hoja en blanco. Osea,
ez dakit, atzerin pertsonalkire oso kainerue izen da netzate, ez? Iazko urte hau, eta horreke, struktura asko desegin ditu, nago, como beste punto baten, lanea beira bai baino... Bada zerbait bolago krisi bat, baita ez, bizien momentu batzutan egoteien galdera momentu hori, eta orduan, enaiz hain sentitzen aktibatzeko urte hauna, lotzea gauzak, ez? Igual bestetan hortako joera gehiago izan dut. Horren aurten da, baditut, nire baitan gauza batzuk, amankaikin hain naiz zertan, baina ez dakit benetan ze forma hartuko. Orduan pixka dana hola, konfiatzen bizitzan eta ez heltzen. Ustot harik eta hortan hola. Konturatzerako agurtzeko ordu ere iristen ari zaigu, beraz eskerrak amorgo dizkigu gure gonbidatuari, eta beti egiten duguna, bigarren kafean, oraingoz ari gara bigarren kafera gonbidatzen. Bigarren hartzera etortzen zaretenean aldatuko dugu eta eskeniko dugu hirugarrena, edo lehenengo infusioa, edo euskal. Baina kafe kontzeptuala. Kafe kontzeptuala eskeniko dizugu nahi duzunerako. Eta gaurko saioa, Eneritz Furiaken emadan diskaren izen hori duen kantuarekin abiatu badugu, arekin agurtuko dugu Atretzo izeneko bere aurreko laneko kantu honekin, baina oso hitzetatik abiatu gara eta oso literarioki, eta diska horren aurrerapen kantu hori entzun badugu ere letrari errepasotxo bat eman nahi nioke agurtu horretik zealaxe dio, emadan pilula batean atzerria nire baitan sartu duen eta medizinak senda aldezake ezetza. Gaixo duen plurala, ni ez naun bakarra. Fabrikazio sistematik at, zentzu, zer dun? Eneritz Furiakekin agurtuko dugu gaurko bigarren kafea, eta esan da bezala, esker gozoena emanda eta zintzoena Erika Olaizolari gaur gurera hurbildu delako. Oian, azu datorren ostegunen ikusiko zaitugu. Eta zu bihar, bihar ikusiko dugu elkar, entzuleak ere nahi balin badu, bihar arratsaleko 4:00 aurrera, Naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean ikusiko dugu, eta entzungo dugu elkar. Izan ondo, ero arte. Ezin dut eretxi, enaitzala ebakin, munduak daramanaren antzera duetxi, onartu duen nesiak ez duela sendatzen, ez dela gaitza errealik. Ikatzuzko zean honetan, ikatzuzko zean honetan, ikatzuzko zean honetan. Xingola beltzak begien azpian doluz. Keep calm and bigarren kafea.